Disneyren pelikuletan ja ez dago beti, ja ez da beti errepikatzen printzesa, beti printzearen zain dagoen edo maitasunaren zain dagoen printzesaren topiko edo klitxe hori, bestelako printzesa edo nesken errepresentazioak ere badaude, eta Brave hau honen eredu da, ez dakit ikusi duzuen pelikula hau, baina bueno, da Brave edo neska basati bat, zeinek ez daukan maitasunarekiko inongo interesik, ez da, bestelako interesak ditu, eta bera da bots, oso basatia, eta inkluso biolentzia erabiltzen du behin batean, ze arkuarekin dabil hortik, eta bar, bai? Frozen da beste eredu bat, hemen bi neska agertzen dira, euren artean hitz egiten dute, eta normalean batzutan emakume, batzutan gizonei buruz, beste batzutan ez, bai? Eta amaieran kontatzen digun, ez dakit ikusi zuen, edo spoilerra egingo dudan. Spoilerra egingo dut, bueno. Maitasunari buruz hitz egiten da pelikula honetan, baina amaieran benetan kontatzen duenak da aizpa bi hauen arteko maitasuna, bai? Ez dago, ez da amaitzen matrimonioarekin.